Kaixo, Kristina Guzman naiz, horrekan egiten dut lan, eta banago lan egiten logistika arloko departamentu bat kudeatzen. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferan ferri Erabat alferri Emakume bari Hemen badaukagu kafetegia, non egoten garen oso gustura kafe bat hartzen, eta ikusi alduzue, badela gure jantokia ere. Gero, pasatu hemendik eta ikusiko dugu badauzkagu bigela, egiteko bileraketa, bat izango litzateke hau, taldeetan egoten garelako beti lanean, eta hau beste gela bat da ikusi dugun berdina. Bezalakoa. Eta gero badauzkagu kabinak hemen, ze batzutan bagaude hitz egiten bezeroekin, eta badago pizka bat hobeto lan egiteko, edo ingelesez hitz egin behar badugu, edo horrelako zerbait eta ematen badizu balotxa, sartu zaitezke hemen. Badauzkagu badagure hiru bulegoak badira berdinak. Gero badaukagu hemen gure lan taldea, hemen badago uksi taldea, Alex eta Sabirekin, gero hemen egongo litzateke giza baliabideko taldea, Patricia, Handika eta Mariarekin. Gero hemen lanean badago Carolina eta Diego direla finantza eta analytics taldean, eta gero talderiko berena daukagu hemen, logistika, Iker eta Robertorekin, eta gero gure sistemaz neska badela Alicia. Eta hau da gure bulego. Ni ikasi nuen telekomunikazio ingenieritza Bilbon, San Mamesen, eta gero azkenen urtea egin nuen Turinen, Erasmusen, Italian, 5. kurtsoa, eta gero egon nintzen Euskaltelen egiten praktika batzuk, 3 edo 4, agian 6 hilabete, ez du gogoratzen oso ondo. Eta gero hasi nintzen aurkeztu egin nuen proiektua irailean, eta hasi nintzen botatzen kurrikulunak eta horrela, eta irailean eta uste dut azaroan edo deitu egin zidaten. Eta hori deitu ninduten, eta bazen SAP, dela gu lan egiten dugun softwarea, da enpresa kudeatzeko sistema bat, eta deitu egin zidaten hortik, nik ez nekien zerezkoa zen, baina dena, ni nahi nuen lan egin, gero eta hainbat urte egon ikasten, eta hasi nintzenan. Han nengoela, bidali egin zidaten lan egitera Iruñara, eta egon nintzen 3 urtez, Iruñara etortzen, eta aste artetik ostegunera geratzen nintzen hemen Ugarte Alboan hotelean, eta lan egiten nuen hemen enpresa batetan, zen gure hango bezeroa. Eta gero nire bikotea bada hemengoa, naiz eta ezagutu nuenan, eta etorri nintzen bizitzera ona, eta orduan egin nuen aldaketa laborala. Hasi nintzen enpresak bilatzen, eta nahi nuen pizka bat lana jarraitu nahi nuen eran edo, eta hori izan zen, eman zidan enpresak izan zen Oreka, eta horrezgatik banago hemen. Gero hasi nintzen lan egiten hemen kontsultore bezala ere, kontsultore funtzionala bezala, eta orain dela 2 urte proposatu zidaten arduraduna izatea, talde baten arduraduna, eta honetan nabil. Gu software honetan, SAP software honetan, gu egiten bagara adituak edo logistika arloan, ez? Bezeroak haien esan genezake erosketetatik salmentetara, prozesu guztia fabrikaziotik pasatzen gara, baita ere biltegiratze arloa, eta hori izango litzateke gure taldeak garela 16, aditua garen gaia.
Nire kasuan, nik nire lan bizitza egin dut alderdi industrialean. Eta, Kristinak esaten duen modura, ezta? Industrialdean batzutan krisiak inpaktu handia daukate, eta ikusten zen, teknologia izango zela beti aurrerago edo pausu bat aurrerago egongo zen industria, ezta? Eta, oportunitatea sortu zen eta orekaitera etorri nintzen. Beste mundu guztiz ezberdin batera. Nik hasi nintzen oso sektore maskulinizatu batetan, lantegietan berez. Industria prozesuak zaharrak diren lantegietan ere somatzen da pilo bat langileak gehienak gizonak direla, ezta? Eta mundu horretan zaila izan zen, momentu horretan neska gazte bezala hastea, baina pilo ikasten da, orduan, tresna horiek gero erabili izan ditut momentu honetan egiten dudan lanan, ezta? Nire ustez sektorea aldatzen ari da, ez dakit, nire ikasi dudan karreran zeuden neska asko, gutxi gora bera euskara taldean geuden erdia edo erdia, eta gero orainet badatozen, orekara datorren jendea bada, nik esango nuke ere neskak eta mutilak gutxi gora bera kopuru berdina. Ikusten dudala pizkat ezberdin, guk azken finean egite ditugun da proiektuak, IT proiektuak eta erabakiak, gure proiektuan edo beste proiektu batetan inbertitzea daukana erabakiak badira zuzendariak eta nagusiak, eta hor ikusten direla ez dagoela neska askorik. Gero, badaude enpresak non SEOak badiraen neskak, edo IT managerrak edo horrelakoak badirela neskak, baina ez da... Oraindik ez da berdina. Ez da berdina, ez. Nik uste dut Kristinak esaten duela. Ikusten dugu generazio berriak eta sartzen den jende berria bai dela gaztea, bai dela erdi eta erdi neskak eta mutilak, gutxi gora bera, baina gero juten zarenean bezeroetara eta erabakiak egiten dituzten pertsonak oraindik gehienetan gizonak dira, ez daude hainbeste emakume arlo horietan edo... Emakumeak gehien bat edo ez dakit zer iruditzen zaizun zuri, baina niri emakumeak uste dut badaudela gehiago administrazio saioan, baina adibidez nire lan taldea badera logistika arloa, esan duen bezala Ainarak, fabriketan eta horrelakoetan, produkzioen planifikazioan eta horrelakoetan normalean badaude gehiago mutilak. Eta batzutan hitz egiten sartzen diren lankide berriekin, ze orekan gure lankide askok etortzen dira ia zuzenki unibertsitateetatik edota institutoetatik, ere somatzen da oraindik arlo hauetan ez daudela hainbeste neskak. Hau da, bai daude neska asko gure taldeetan, baina egia da bai somatzen dela neska gehiago daudela alderdi funtzionalan, teknikoan edo programazioan baino, ezta? Orduan, oraindik badago hor bretxa bat, bai dago ezberdintasuna. Nire ustez bada segu eduki dugu ere gure tartean hizketa hauek eta galdetzen diogu zergatik, ez? Azken finean, ez dakit, ingeniaritza ikasterakoan edo, baina agian bai programazioa berez puro programazioa ikasterakoan agian ez dago neska askorik animatzen dela eta hemendik esan dezakegu badela, eske badela gure egunerokoa eta gero eta gehiago eta gero eta lan gehiago dago eta ez ditugu aurkitzen gurekin lan egin nahi duten, ez nahi duten pertsonak, sino que badago merkatua super demandado. Aurkitu ditzazkezu agian horren inguruko ezberdintasun gehiago bezeroetan. Hau da, agitez enpresa handietan
ja nahiko normalizatua dago eta IT-buru asko emakumeak dira eta hori. Egia da, askotan ere enpresa txiki eta ertainetan lan egiten baldin badugu, agian horretan bai somatzen duzula, agian mutilaren bat joaten baldin badagian komo konfidantza gehiago daukatela edo ez, porque agian ez daukate oraindik ez dute burua egian hain irekia horretan ez, baina ez inolako gauza inoiz ez dugu izan edo nik behintzat ez dut izan arazorik, baina bai, agian horretan dago ezberdintasun txiki bat. Enpresa handiaren pentsa moldean eta enpresa txiki eta ertainetan agian oraindik ere pizkat emakume eta gizonen arteko ezberdintasun hori pizkat gehiago somatu dezakezu, baina ezer arazo handirik gabe, vamos. Hori da, osea, txartu ez gara sentitu. Ez, nik nire esperientzia laboralean ez. Agian gehiago adinagatik, ez dira, agian... Baina izan daiteke pizka mezkla de adina eta generoa. Osea, nire ustez baldin badator batzutan, adibidez nire lanean guk egon behar izan gara biltegi batetan, esaten pertsona bateri ez dena badaukan 50 urte, eta badabila, 30 urte lan berdina egiten, orain ez duzula ABC egingo eta egingo duzula CDE. Eta orduan, niri gertatu zitzaitan adibidez sartzerakoan, agian ez zaituzte hartzen hain serio, no? Bai, horretan agian hor irabazi behar duzu zerbait, pizkat landu behar duzu eta... Demostratu behar duzu nire ustez gehiago. Bai. Eta agian mutil bat, baina ez dakit, osea, no es una ciencia exacta, orduan ez dakit olan, batzutan bai sentitu, edo ni bilera batzutan bai sentitu naizela, agian gure zuzendariek badatoz, baina agian beraiek ere mai gainean jartzen duten esperientziagatik, dira faktore asko, orduan nik ezin dut esan da emakumea naizelako, ez. Da, susmo txikia eta txiki horretan faktore asko daude. Dago adina, dago sexua, dago esperientzia, orduan, nik horren inguruan ezin dut esan da emakumea zarelako, edo nire esperientziagatik nik ez dut holan sentitu, vamos. Ni horeka barnean ez, gero bai gertatu zait adibidez formakuntzaren bat joan naizenean ematera, ni sentitu naiz lehenengo ordu erdian pizka bat kuestionatuta, edo eta zu ezer ikasi zenuen, eta zergatik badakizu hau edo hori adibidez tipo galdera kapillar, no? Eta ja zu behin zaudela pizka bat solte da esaten diozunean, beitu, esken nilan, ez genuk esan beharrik, baina, esaten duzu jaskenean, porque te pika, ja doa desberdin gauza. Eta gero agian nire talekidekin esan galdetu nien, beitu, esken egin zizkidaten horrelako galderak, niri ez. Agian ere mutilagian pizka bat nagusiekin, ez? Baina, izan daiteke, en plan... azken finean, nire ustez formakuntzak edo saltze ditugunean, jendeak pentsatzen du, eramango dugula, agian beraiek nahi dute ere formatuta dagoena, baina nik ez naiz inoiz kurtso batetara joan eta kuestionatu horrek, suposatzen dut nik baino gehiago dakiela, ez? Eta horrelakoak batzutan... Altxatu, lanera nator, lana izan daiteke hemen edo beste edozein egoitzatan, batzutan bagoaz ere bezerotara. Gure bezeroak normalean badaude Euskal Herrian, beraz egun batean zehar, ez nago lehen bezala joan behar nintzela hotelen batera, lan egitera, batzutan bai egon garela lan egiten Italiarekin eta horrela, baina izan da gauza puntuala. Eta hori, bulegotara gatoz, normalean goizean egiten dugu bilera bat, zeinetan gauden taldeko egoitzak desberdinetako jendea hitz egiten, eta kudeatzen dugu pizkat dagoen lana, edo heldu berri den zerbait, edo formakuntzaren bat, edo, azken finean, 16 pertsona horren lana kudeatzen dut gutxi gora bera, edo saiatzen naiz kudeatzen,
Eta gero, pues, normalean ere egin ditzaket pues, eskaintzak eta aurrekonteak eta horrelakoak kudeatu, linea edo nire taldearen zenbakiak begiratu pues, ganantza eduki ditugun, perdidak eta horrelakoak. Ez. Bueno, ni hasi nintzen implantazioak egiten erosketa moduluan. Orduan erosketen horretan pues, sentitzen naiz agian erosoago. Baina gero planifikazio eta produkzioa munduare iruditzen zait nahiko zaila eta nahiko interesgarria ulertzeko. Beti ikusten ditugunean horrelako gauzak eta produzitzeko era eta guzti hori nire guztez izan daiteke desberdinena. Azken finean ez da erosi edo saldu, baizik eta ikusten duzu nola egiten dituzten, nola fabrikatzen dituzten gauza desberdinak, eta niretzat izan daiteke hori agian desberdinena edo bereziena. Gehien gustatzen zaidana eta gehien gustatzen zaidana ere bada jendearekin lan egitea. Azken finean arduraduna bezala ni saiatzen naiz jende guztia egoten edo egitarazten pizkat bere lana erosoago egiten, hobeto esan da, baina batzutan ez zara ailegatzen pertsona guztitara, ez? Edo bakoitzak ulertzea haien egoera, edo haien zaletasunak, edo ze erronka egin nahi duten berri. Azken finean gure logistikarloan badaude gauza desberdinak, zu izan nahi zara funtzionala, izan nahi zara baita programatzailea, eta haien zaletasunak saiatzen gara, digamos, berpizten, baina batzutan agian ez duzu ematen puntu zehatzean, ez? Edo hori izan daiteke agian gehien gustatzen zaidana, baina ere bada zaiena. Nik ikasi nuenean telekomunikazio ingenieritzan, ni nuen pizkat nola esan beldurra, ez izatearren tipiko horreta de laboratorio, egon zaitezkela hor bere ordenagailuarekin edo hacker moduan eta hori, baina jendeak ez daki lan honetan ere lan egiten dugula pilo jendearekin, gu bagaude denbora guztian hitz egiten, bileretan eta auki behar dituzu ere, kaleak ematen dizun, edo txosnak ematen dizkizuten, ez dakit, izakera hori, ez? Eta nire uste dut, horrela izatearena nire lankanpoan edo nire lagunekin artean, gero erraztasuna eman didala jendearekin hitz egiteko edo tratatzeko egunero. Egiten ditugu ekintza komertzialak ere, arduradunok pasaden astean adibidez egin behar izan dugu ekintza komertzial bat, zeinetan gu urtean zehar begiratzen ditugu ze gai egon daitezken SAP arloarekin edo teknologia arloarekin punteroak direnak edo horrelakoak, eta formatzen gara edo ikasten dugu guk arduradunok eta baita gure taldeak laguntzen gaitu beste gaitan edo ez dakigun gauzetan formatzen. Orduan gero egiten ditugu horrelako ekintzak, zeinetan gu erakusten duguna bada gure potentziala eta nola gauden eboluzio konstantean. Eta datoz bezeroak eta haiekin egiten ditugu horrelako harremanak, ze gero COVID-a eta gero badirudi bakoitza dagoela bere lana beretzean egiten eta kostatzen zaio jendeari agian haien egoitzetatik ateratzea edo etxetatik ateratzea, orduan fomentatu nahi dugu, edo enpresak fomentatu nahi du horrelako ekintza. Guk ere egon gaitezke bai etxean lan egiten, ez dakit adibidez etorri baldin behar da norbait zure etxera zerbait egiteko, gera zaitezke lanean etxean, baina bai egiten duguna edo gustatzen zaiguna da bulegora etortzea jendearekin egoteko eta adibidez hemen daukagun giro superona horrek izatea zure grina edo hemen garatzeko gurekin lan egiteko. Azken finean mundu honetan, teknologia munduan, badago rotazio asko. Eta gu fomentatu nahi duguna da lan egiteko beste modu desberdin bat, ez? Eroso sentitzen zarena eta horrela pentsatzen dugulako hobeto lan egingo duzula eta hobeto moldatuko zarela lankideekin eta bezeroekin.
Bai, nik uste dut baita oraindik daukagula ez da buruan, zuk pentsatzen duzu hacker. Eta ez zaizu etortzen neska bat. Etortzen den hori da, mutila hor sartuta bere ordenagailuarekin, programatzen, kaputxarekin. Hori da, eta hemendik esan da ere, gure lana ez dela justo programatzen, osea, badago lan momentu hori, eta gero gure lankideak programatzen dute, baina ere egiten dituzte, ez dakit bezeroekin egiten ditu harremanak edo joaten gara, osea, nire ustez bada, osea, nire gustatzen zaita da, nire eritzen zait interesantea, ze bagoaz industria desberdinetara nire kasuan, eta ikusten dugu nola egiten dituzten automobilak, edo nola egiten duten, ez dakit, generadoreak, edo nola egiten dituzten pastillak, edo beste elikagaiak, edo horrelakoak, eta ezagutu behar dugu haien metodologia, haien bere negozioa eta guzti hori, gu jakiteko nola programatu edo nola bolkatu hori softwarera. Orduan, berez edukitzea programazio hutsa-purua eta horrela, ez da guztiz horrela. Gero ere, Kristina eta Bion artean ezberdintasun bat dago lanaren arloan, eta da, Kristinaren bezeroak bezero handiak izaten direla, enpresa handiak eta fakturazio handiekin, eta nire kasuan enpresa txikiak direla eteak. Eta horreren ikustu dut areagotzen dela ezberdintasun hori, ezta? Nire enpresetan gehienetan zuzendaria gizon bat da, 60 urtekoa, eta emakumeak daude izan duena Kristinak bakarrik administrazioan, marketingean batzutan, baina karo, enpresa txikiak direnean batzutan dira 3 pertsona, ezta? Eta CEO-a gizona da, eta gero emakumeak daude lanpostu administratiboetan edo marketingekoa, jendearekiko harremanak daudenak, hori somatzen da baita. Baina barneko harremanetan ez dira, badaude, bezeroak dauzkagu badaudenak, eta gero eta gehiago hori egia esan da, adibidez ingenieritza industriala ikasi duten askok badaude logistika munduan sartuta, edo beste gauza ikasi dutenak, baina bai, normala da gu proiektu batean gogoratzen, gogoratzen adibidez bezero batena, joan ginen lehenengo eguna, gu egiten dugu kick-off deitzen dena, eta presentatzen gara eta hori guztia. Eta ginen beste neska bat eta biok, eta geunden gela batetan zeinetan ziren 10 gizon, trajes guztita jantzita, eta impacta. Azken finean, zuek ikusi duzu gure bolegoa ez da horrela, eta ez dago hain trajeatuta eta horrelakoak, gracias a Dios, gaude aldatzen. Ordean hori. Daiteke, hori, dikian joan zarenean bezeroaren batengana, eta daudela sektore batzuk, oraindik ez daudela neskak hain presente, ez? Edo, ez dakit, edo formakuntza batzutara, joan garenean nik edo beste dozein emakume lankide batek, isomatu dugula, adibidez, galdetzen dizkizute gauzak ikusteko pizkat edo nibelatzeko un poco zein den zure maila, ez? Eta agian beste lankide batzuekin mutilak direnak esan dute hori ez dutela somatu. Agian pentsatzen dugu ere izan daitekela gazteak goazenean, gaztetzat hartuta nire burua, joaten garenean, hori, ez dakit, biltegi batetara edo horrelakotara, al final basaude hitz egiten jendearekin, badagona bere lanean, agian 30 urtez, egon da gauza bera egiten, eta zu basoaz eraldaketa bat proposatzera edo software berri bat erakustera. Orduan sinestu behar zaituzte, eta sinesteko ekintza horretan, nire ustez emakumeok beti gaude pizkat, ez beti, baina badaude arloak zeinetan ikusten garen pizka bat txarrago ez, edo ez gaituztean beste sinesten nire ustez. Gu hemen, azken finean gu hemen nik gutxienez ez dut ikusi arduradun arloan desberdintasunik.
ikusten duguna izan daiteke bezeroengan, azken finean kargu postuak eta horrelakoak, baldin badatoz finantziero edo administrazio arlotik horrelako karguak izan daiteke bai, emakumeak gero eta gehiago edukitzea bere presentzia, ez? Baina esan genezake gero IT managerrak edo IT munduan dauden karguak normalean izaten dira gizonezkoengandik, gizonezkoak dauzkate. Eskerrik asko, eta hemendik esan nahi diot neska askori sartzea teknologia munduan beharko ditugula, behar ditugu pertsonak eta neskak badira asko hobeto. Eta eskerrik asko zuei. Badaki ezagutu zaitu dela, badaki buruaren punten daukazun belea, badaki abiadura zure bidaian, badaki egia esaten dezunean, eta beste batean